Euskal Herria Museoa. Euskal Herria Museoaren egoitza Alegria jauregi barrokoa da. Eraikin oso egokia da euskal historian, tradizioetan eta kulturan zehar bidaiatzeko. Bidaia honek 1476 urtera garamatza. Ibargüenarrak herriko familia noble bat zen. Jauregiaren jabeak ziren. Familia honek anfitrioi lanak egin zituen errege katolikoarekin, hau Bizkaiko jaun izendatzeko Gernikara etorri zenean. Bizkaiko jaun egiteko foruak onartu behar zituen Gernikako arbolaren azpian. Baina zergatik zen horren garrantzitsua foruak zin egitea? Jaunak foruak zin egin ezean, ez zitzaizkiolako zergak ordaintzen, ez da haren aginduetara jartzen ere. 1717 urtean, aduanaren matxinada izeneko altxamenduan, dorretxe hau txiki-txiki eginda utzi zuten. Milaka eta milaka bizkaitar matxinatu ziren, Ebro ibaian zituen euskal aduanak kostaldera ekarri zituztelako. Horren ondorioz, portuetatik sartzen zen merkantzia garestiagotu egin zen. Ondorioz, jaurerriko jauntxoen etxeak eraso eta ondatu egin zituzten. Honako jauregi hau esaterako. Eraikinaren eraberritze lanen ostean, Alegria jauregi barrokoa dorretxe bilakatu zen. Jauregiak armairudia du fatxadan, Allende Salazartarrena. Jauregiaren azken jabea izan zen familia hau. Familia honek arrasto sakona utzi zuen herriko historian. Kale honek esaterako Angel Allende Salazar du izena. Pertsonaia historiko hau ere, Gernikako hiribildua eta Lumoko elizatea bat egitearen sustatzailea izan zen.